Kalitatearen bidean aurrera egiten jarraitzea, Eusko Jaurlaritzaren lehentasun bat da. Urtez urte hezkuntzara bideratutako aurrekontuak handitu egiten ditugu, eta honekin batera 2014-2018ko azpiegitura plana gauzatzen ari gara, pixkanaka ere. Gure helburua da hezkuntzako ekipamendu publikoak hobetzea, eta horretarako guztira 254 milioi euroko inbertsioa gauzatzen ari gara. Beasaingo institutuan, Txintoki institutuan, egin dugun 2.200.000 euroko inbertsio honekin, aurreikusitako azpiegituren 80% aplikatu dugu edo abian dago. Gaur, Beasainen elkartzen gara, eta honekin batera Xabier Munibe ikastetxea inauguratu dugu Azkoitian, datorren ikasturtean berriz Hernaniko institutua estreinatuko da, eta Bergaran, lanbide heziketako eraikin berria jasotzen ari gara. Hezkuntzaren eskakizun berrietara egokitzen ari gara ikastetxeak eta oso kontuan hartzen era berean profesionalen lan baldintzen hobekuntza. Zerbitzu publikoa hobetzeko inbertsio bat da hau, hezkuntzaren bikaintasunak kalitatezko eremu fisikoak edukitzea eskatzen baitu. Gure ikasleak beren gaitasunak hobetzeko aukera izango duten inguruak izatea, alegia orain arte hitz egin dugun bezala. Hezkuntza komunitatearekin batera, auzolanaren bidez eta etenik gabe zerbitzu publikoa hobetzen jarraitu behar dugu. Gaur bizitatzen ari garen eraikin hau lehenengo pasoa baino ez da, aldameneko eraikina ere berritzera eta egokitzera goaz. Hemendik gutxira hasiko da administrazioko izapideak egiten. Proiektu osoak eraikin irisgarriagoa eta modernagoa aurreikusten du. Gure hezkuntza sistemak iradokitzen duenari erantzun diezaion, hau da, bikaintasunari. Hezkuntza komunitatearen topalekoa da ikastetxea esan egin duen. Hezkuntzaren ikasleen eta irakasleen kalitatea ere hobetu egiten da horrelako azpiegiturekin. Bide horretan jarraituko dugun Jaurlaritzaren azpiegituren plana gauzatzen. Eskerrik asko beraz, eta zorionak bai zuzendaria, bai gurasoen elkarteari, baita udalari ere, nolanahi ere, Beasain eta Bailara osoari